Bai, da egertzen da, ala. Apa! Kaixo. Haupa. Xore nahi. Bai. Bai. Arratsaldeon, zelan. Ondo? No, ondo. Vale. Ni agarne. Algaiz, jolasteko? Oski? Es que gu League of Legends jolasten ari gara. Ez, venga, bueno. polo goizera danok, Está, venga, agur. Ondo hasi gara. Lander, ez da dakizu bazpare, Arroarte Gamer irular naiz, bale? Bai, badakigu. Inoz ikusi hot zure zuzenekoren bat eta. Vale, venga, eskerrik asko. Bai. Ez, erabaki dut game irauntxiakon, dauketarazo bat ordenagailukin da, game irauntxiakoa, publizitatuko dut game irauntxiakoa, listo. Ondo. A ver. Zuzenekoan, ezta? Hori da. Bai, gitxinez 10 pertsona behar dugu zazteko, osake ia lortzen dugun. Bale, oain nahi entzute jate. Bale, leheno mikroazion tontotuta eta zuzenekoan. Dauket esateko, zea, lehenko eguneko, osteguneko Fall Guys lehiaketa hortan, 21 parte hartzaile egon ziren. 23. Bazpare, ezakit. Igual, a ber, gaurre. Zema da diteun. A ber. 23 izan ginen. Epa. Ia, genti batzen da. A ber, partidako kodea da... Q6 GFK. Bale, kodea pantailan jarri dut. Zuzenekoa ikusten nahi batzate eta Discorden ez bazuten nahi sartu. Hor daugazute kodea. Bueno. Ja zuzenekon entzuten da gure ezea. Ahotsa edo ez. Bai. Banejo jartzea zuzenekoa. Game irauntxea. Twitch. Hau multitaskinga zuzenekoa ondo diko. Jolasare bai, ahotsak bai. Tabletean Formula 1 hauka jarrita. Formula 1. Kau, eske bere seiretako bukatuta mertzu, baina istripa handi bat egon da eta ia ordu bete atzeatu da, orduan. Bueno, zaien goea. Oro, ikusten nahi batzea zuzenekoa, nahi batzu Discordeko kanalean gaude, eta, bueno, bestela, pixkat itxaron nengo du jendeai. Gainera, 10 konektatu erdia ez, bai. Hori da, gutxinezkoa 10 dire, osake bestela ingo dugu beste luzer, baina 10 egon bai, arte ezin gara aski. Hori da, bestela ingo deuna da, ni jungo naiz txandaka gonbidatzen jendea eta launaka partidak taldeka bezala jokatu. Ja, Hori da. Earra, bai. Vale, a ver... bueno, momentuz... Frame galdu erarik ez dauka. Asi, konexioa ondo dijo lamatu. Ibilizari jolazten ala, polgaizera? Ni bai? Ez, gutxi. Arazo batzuk esan dut, ordenagailuekin da ostegunen pixka eta listo. Zer ez? Ni bi oiru ez, baina lau oboz bat jokatu ditut. Baten biharren gehatu nintzen, junitzen bestea gehatzen zana
ureta botatzera gozea, eta zea izateatik, gribia izateatik, ba, nehu nintzen kalea. Bestela zeurazki irazingo nun, Ze... Ni pare bat irazi dutaz, baina azkenengo proba hori beti, horra entziren nahiko erreza da, baina gero horre irabaztie, Bai. komplikau, Oro, lasai, 10 ez bara izten, zengo dugu. Txandaka jongo naiz zuek gonbidatzen eta launak ebiliko gea. Xavier Rapek ipintzeu, Team Lampixel apustuak bere alde. Ni galiko nintzen azkena edo, osteguneko lehiaketa hortan orduan, nekatik apustuik ezin, Bueno, ez da zer ez da. Zueze jokatze zuten, mandoakin o teklatuakin? Algaiz mando gabe ibiltzeko. Nik mando gaz, normalien. Bai, teklatukin oso komplikatu da. Bai, pixa raro Ei. ez. Kamera giratzea eta bizkatarara da. Ja. Bueno, 7 ikusle auskau eta animatu ikusleak. Hemen partidara, kodea goian daukazute jarrita. Itxoen, erakutzingo izuet kodea nola sartzen den, inoiz ez bazute egin. Atera iten naiz. Hortaz, menuan zaudete, etorri hartzeate selector de shows. Hemen, show personalizado, unirse, eta hemen ja kodea idazten dezu. Q, 7, G, C, K. Eta listo. Jo, lehenengo egunean ibili zinaten, lehenengo egunean. Debalde jarri zuten lehenengo egunean? Bai, baina ez zintzen jolastu da. Ez zintzen jolastu. 10 minutu... Zai, hor. Ez que gero ginela zalantzan txapelketin egun horretan, eskerrak eskendu lehen zebestela. Zikusten desaktibatu pribatuk, desaktibatu intzikusten, horregatik gaizki zigolako. Ba, nik hori zuk esatezun bezala, partidak asko tardatzeaz gain, partida sartutakoan askotan lagatik ezin nun aurrera egin. Aurrera egiten nun da berriz atzera itzultzen zin. Baina hori egun pare baten pasiaten lagana, ezin neban jolastu. Bai, nire hori partida la karreratan ez, gehiago multijugador o voleibol olako zerbait. Ematen nion pelotai, pelota beste aldea juten zan, eta de repente pelota nire personajen barrutik traspasau eta lurrea juten zan. Nila... Jakin nahiko nuke lehenengo egun hortan, zenbat milaka pertsona izian jokatzen. 20 milioi eta iritsi zen, batea. Baina egun batien ez, batera ez, orokorren izan dela uste dut, aldi bereko jokalarizek ez, besterik barik jokalarizek. Ez que 20 milioi aldi berean, nik uste... Ez uste, bai ez, zapio... Esan zuten Fortnite pasatu zutela, eta Fortnite 17 milioi dauka rekorda. Nahitek. Dun ez dakit. Gare munduko rekorda Robloxena da. Robloxek aukizitun 1 milioi batea. Roblox, joder, hoi da. Ez, lehenengo pergota sortzi hortu eta nahizen ziren 20 milioi jokalari, Hore. Bai, Alare, igual 10 milioi juntatuko zian, aldi berean. Enitzak harrituko. Gaina, plataforma guztitan egon da. Epic Gamesen servidorek ere hitzeko. Zirroi bada. Bai, ja preste egon da Fortniterako da Rocket Leaguerako, bai. Egiz esan. Bueno, ez dakit jendea emateu ez duela sartzen, hortaz, igual lehenengo partida bat egiten deu, eta ero jendea sartzen bada... Nik igual apuruk izan betxan egonen. Eta 5 minutxo edo, da bero bestela hasiko gara gure partida txokaz. Vale. Ja, vale. 2 minutu gehiago hitzeiken da, listo. Hori da. Instagramen jarrikoet parte hartzeko bestela... Ez ere ez? Hori da, zabaltia kontu.
Arba. Hala da, kriston gorak adibide Fall Guysek, ez? Egiz da azkenengo hilabete luziren hil egon dela jokue. Bai, bai. Bai, Hori da, eske... hartien switchen da Xboxen, eta toako formature pasa izelako, hori kriston gorak adiokin du, baina oin hartien ez dago egin apenas jokalaririk. Bueno, eske jolazoi aktualizatu zei hilabeten behin, bi mapa jarri, eta gero... Ez dakit. Eta guaine berdin egertau behar da, esan nahi dut. Hemendik bilate barru, ez da ezer, inor ez da egon behar jolasten, ez da. Ja, berakada handie nabaritu da, guain. Aber, ez da, Jolas bat egintzia hori aguantatzea. Eta gainera... Zazpi mapa batera dikuste batea, zazpi mapa batea. Altik usten atera, bost. Gero bi gorte, hilabete baten bat, eta urrungo hilabeteen bestea. Esan bien, asmoa dela editore bat sortzi jokalari zentzat, bari, euren minijokuek sortzeko, ez? Alan da baino kosta berakutsi ez, orduen luzerako dola magnet. Baina hori eta berko bien honegaz batera, eske free-to-play formature paseta eta norberak bere, ez dakiz pistak sortu edo ez dakiz lan izango dan, zehazki. Baina aukera hori emon eskero, ja kriston bizi zen mongotzen joku hori dela bierda bena azkenean. Bai, eta pentsatu behar da baita ere estudio txiki bat dala, hau da. Fortnite baten atzean adibidez Epic bat dago, honen atzean... Untxe epikena dago, Bai, epikena da, baino... Bai, baino... Ez que ja Epikek aukela eusita guain aldute jarri langile gehiago. Bai, baino ez da arraza izaten langileak gola taula sartzea, Baina Fortniteetik guain hoi ez dakit benetako notizia da, baina irakurri nun atzo, Fortniteetik bialdu ikustela 10 langile. Ja, ez dakit ze aparte dutazeko. Ikusten jarri Fall Guysen, baina bueno, dauna dau. Bai, ez da igual izango ditzela marketing erlokoak edo beste nungoa, baina bai. Uste dut Fortniteetik salvar el munduko 10 langile, edo lako zerbait. Txalako jolasten, salvar el mundo. A ber, logiko izaten da, estudio hauetan baita ere zehaotea. Langile mugimendu hori, batetik bestera. Bati bat esperientzia daukatenak eta horrelakoak. Ze azken finean, Fall Guys zuten estudioak, nahiko... nola esango dugu, esperientzia asko gabeko estudioa da. Bueno, aurretik urteek badauzkete, Bai, baino... Bost urte dola, Bai, baino dimentsio honetako jolas bat egiteko... Ez. Karo hori izaten da. Ida. Norbait konetatua. Da, bai. Lau falta zaizkigu, venga, animatu. Hori da, edo no sartuan da, orduko izendeko zuko dia, edo txatien bestela. Bai. Taka animeu. Euka programan dagoela, joku gurutzatu deko, crossplay orduen edo nekaldeo jolastu, alkarregaz. Bai, eta ez da txapelketa eta ez gai ezarreiten, baizik eta simplemente ondo pasatzeko, partida batzu. Bida. Eta hori, gure Discord kanalin gauz berbetan, hemen emoten dugu gamera txeko gauzela bakarrik, baina danotxako zabali dekogu, orduan Discorden sartun eta bertan Fall Guysen txatek usko zuen. Eta hori ze, eta hori guaz. Vale, uste orokorrean jarri dezaketala mundu guztiak, ezke Lander, zuk idatzi ezuna azaltzen da hor, baina mundu guztiai ez, baina nik jarri laizket abisua agertzea mundu guztiai. Discorden egin ez da, everyone bat bota da. Bai, hori da, everyone.
Eta ze iritzi guengo eskinen prezioi buruz. Nahiet, prezio asko Polemika da. horre. Zein duzte prezioak asko digo edo? Bai, beraz sistema oso aldatu da. Fortniteko preziotan jarri dute dena. 10 euro eskin raro itako hola zeta. Nire partida ezten hori da, basaren jokalari barrizte edo zer lortzeko partida pila hor da bizuzela. Gusarik simplien lortzeko, bai, orduen, nik agarri zaitzen da, esko ekarri zaitzen da, Osa, ulertze gotez, eskin molako premiumek eta basaltzi, bale, ondo ikusteo, ez deri parik. Baina, gusa simplien lortzeko partiak eta partiak jolazten egirra, ealarra. Ja. Baina, bueno, azken finean debalde jartzen manzu, dirua, bakizun, beste baitetik ateatzea da ideia. Bai, hori zelanetari parik, League of Legendsek horrela funtzionatzen du, debalde da, baina gero dirua eskinetan da, bueno, eskinetatik ateratzen du. Garantza danez, esperientzik izan lortzen duzu partidak galdute irabazitxe baino. Benetan? Bueno, denboraz izan laizke, bai. Bestela bai beste dute, ez dakit kalkula egin bien, enogan askorik irakurri baina. 80.000 notiziatera baita. Fall Guysen galduta, paseko maila azkarrago igotzen da, gazita baino. Baina, bueno, eske horrela jendeak AFK alako du. Bai. Oin, a ber, ez dakit ze dibertzio dagoen AFK lagatzean, bai, eskina lortzen duzu, baina... Ja, da ganera geizinak barreinik izango direz esango dut, ez duzu lortuko zerrolan berezik benetan beste jokalarik geizinak izan ikusuz. Ba, niko nahi esakotaz eskuko honek pultxeratxoek, punkizek. Olako gaz ikusitaz, 5.000 pertsona, osea, dana goaz igual. Orduen, ez dakit. Hamaika pertsona daude zuzenekoan, animatu, partida sartzea, kodea hemen daukazute goian. Berriz erakutziko izuet bazpare nola sartu hor dezuten kodea. Menuan zaudetela selector de shows, show personalizado, unirse, eta hemen kodea idatzi hor dezute. Q7 GFK. Eta partidara sartuko zeate. Animatu. Azken binean parrepixak botatzeko da. Gainat Discordeko zerbitzaren gaude. Nahi bat zute hemen itzaitean jardu. Ez da derre horra itzaitea, egon zaitezkete partidan eta ez itzein, lasai. Baina, nire asmoa zan, berbalak itzi esan baita. Doize, bestela besteri parik etzen duguz, bai, horia. Sortu talde txuek eta bestien partiatara sortun. Bai, kaso horretan, itxoin, lagun eskarak bidaltzen julezket bitartez? Egize. Nei hemendik jartzen diate launek, zendiet sartzeko ibiltzea, eta irabazleari 2.000 euro. Bueno, bai. Diate. Botea jartzen baute behaiek, guk bananduko ditugu 1.000 euro. Hori da. Bueno, amendik ezin ditut gehitu, baina bestela gero gehitu ditut. Kanpotik nugu da listo salto baten. Ingotena da... Aterako geha partida jokatuko dugu eta... Eta, aber gero jenda gehiago animatzen dan? Dos, nire txi bai. Bale, ba, a ber... Bale, nire ikitute usuari. A ber, lehenengo, Lander, importa zaizu besteak gonbidatzen baitut eta... Bai, arrazo hori parik, bota zuek. Bale, Ekain, 436.
Bale, lagun eskara biali izuetet, azeptatu favorez, ze bestela ezin zaituztet gonbidatu. Bale, Arrarte Gamer izena iguala da, hor jarriko da usteet. Bai, zuri bideali zutontxe. Eutar, amigo. Perfecto. Epa. A ver. Orovich. Zerako naiz bai, jo. Ni laun batek konbidatu nau jolaztea baino, ez zatea ja hemen nau. A ver. A ver. Apodo. Ze apodo da hoena. Nerea de Prodigatxe da, De Prodigatxe gonbidatzen bazaitu onartu. Bai. Bidali berriz, mesedez. Bale. Etxe, Bale, hiru bidali zuet. Bale, hemen Discordetik etxengo dugu, ez? Bai, Discordetik. Perfecto. Bale, oro sartu da, zure bai. Bale, Rapida bat. Jo, danok eskina gintzat, Norbait dao... Noski. Ni nao Twitch Primeakin oparitu diaten eskinakin. Ni bada espada guardi zengo toñeko taldien, bale, ontsi sartu da beste bat, Odei Zaldibia da sartu da. Bale. Baina, bueno, nahi batzen badaren batzuk abiseko txuet eta sartu gure da, listo. Hori, partidan zaudetenak, egon zaitezte lander dagoen partiako kode horretan, sartuta, gu partia botatuko dugu eta amaitutakoan nekoak baldin baude jun eta gehu ibiliko gara. Noize da. Odei Zaldibia nire lagun ezan baino esan diot gero abisatuko diotela beste talden garenen. Bale. A ver. Bale, bueno, Twitchen zaudeten oire berriz atizuet, orain partida jokatuko dugu askar bat, hemen gauden lauk, partida publika batean, baina, bueno, kodea ipintzen duen kode hori sartuzkio, partida personalizatura sartuko zeate, itxaron hor pixkat eta zeituan geha hor, baina geure arteko partidatan ibiltzeko. Hau zer da, gu eskuadronez bat, ez nahi lauko talde bat, ala banaka. Ez dakit. Banaka baldin bada kagada bat da, denak elimina barria. Ez da beti ideaik. Indiozen aizibili taldeka folgo izen, beti barakarka ebilinez, beraz. Jodaz hau taldeka ibiltzeko da, Bai, bueno, ez dakit taldekaren nola funtzionatzen du, beraz. Puntuka doa, lehenko iristen danak puntu gehiago, da lauko taldea bada, lauko talde dakutzeko puntu gehiuz, zuten da gehituz. Boazte gezkin da bilen. Elimina hori behar nahiz, Ez du negure edo zuber, Jo, dago hemen pollo bat. Jode, Frutak bera etorri beharrean goraka egotzen ari dira, hainbeste jendekin. Oso batzean, hijo, ez da egite berrogeita baten sartzen nahi zen. Aizea, atera zait? Bai. Perfecto, ba. Ni... Bueno, bai. Bide luzea ba, baina... Perfecto. Erazteak eta zuet? Vale. Vale, klasifikatu naiz gutxiatik. Norbaik eliminatu inda. Pena. Oro bitxek izaten du usteula banakako ala. Gero behiratu erkot hori partidak konfiguratu lezke.
Por cierto, ikusiet, zeak, klasifikatu dan artean, Inigo izena zun bat, hola, hau da, gutako bat ez da, baina, bueno, agian euskaldunen bate badabit. Sniping, stream sniping. Pena da, hemen, laurok sartu geanean, ondo ongo zan, zure taldekideak, bueno, taldeka atzuaz, baina zure lagunak, gainean abisatuko azizuke, kolorez berdin batekin, edo jakiteko zein. Nik dauket gezi txiki bat, markatzen ditena taldekide zelako bakoitze. Ah, bai? Jo, ba, oen ez fijatu, o... Zu klasifikatu zea, irular? Ni bai. Vale. Hemen eliminatuko nahize, baina... A ver... Nola dijoa jolasarik ez da egiteta. Inbar da, ikusi fruta kantitatea, ereko die fruta batzuk, zenbat fruta daren, igual, 3 udare, Bai. edo 2 kuia, edo, azalduko da fruta horren kolorea eta fruta hori, pantailan eta zenbaki bat. Eta kantitatea, adibidez. Udare bat eta 2 more, ez da egitea zer biene. Vale, ez dut ulertzeko golasa baina. Bueno, vale. Besten lekutare. Bat, udare bat. Zagit. Bai, udare ezan. Udare bazpare jarri naiz. Eliminatu naiz. Bai, ba. Vale, udare, 2 udare... Jode, fruta asko dago. 2 udare... Morak bat 3 lau, eta besteak 3. Zer gaizkitu da. Gehiena... Bueno, ni jendean tokira nekoa. Ez dakitzunean zer egin, jendea izan ditu. Bueno, gure taldean ja lau gauz, ia beste pare bat patxan bat izen, esango txuet eta... Vale. Perfecto. Igual nire aterako naiz, eta... Ia sartuko naiz. Bai, ja, jun zerritzenean sartzen. Beste lara zai, ebakizu, guartuta da da iguales, Egi eta eliminatu naiz eta 3 nivel igo ditut. Baina fruta ezberdina ertetzeia eta ero zeinen gainean jarri behar naiz, kantitate gehiago da ona? Pantailan ateratzen da, kantitate bat, ateratzen da pantailan. Fruta kolorea. Vale, bueno, kanporatu bat izan naiz, así que... Igual zelatik aterako naiz, ja. Ez da pasatu gure inorrez? Ez, vale, ateratzen naiz. Kodea. G-Zazpi GCK da kodie. Osa, Q-Zazpi GCK. Vale, oro, atera eta sartu partia personalizatuan. Ja, bain jarriko dut, lagunei abisatuko diot. Aldo da. Q-Zazpi GCK. Vale, perfecto. Ia lortzen duguna martera altzia. Aro hendik Orovitz torre behar du. Ekain ontsa sartu da. Beira, behatzi. No, ondo. Bakar bat falta zaigu. Animatu bat emat. Ia bat ematan enbeta madan. Gatzi gare. Bai. A ver. Hamar asaltzen danen, eman ja alik eta azkarren, listoi, bestela gero zeak, baten bat atera aurretik, eman listoi, baten bat atera aurretik. Partidan sartzega. Ez te pentsatzen aterakoan. Deskuidazio. Ez espero bintzat. Bai, txatean zaretenak bat falta da. Bat sartu. Kodea pantailan daukazute. Q-Zazpi GCK. Eta... Bara.
Ez ez konprobatu nola entzuten zaiken. Ondo. Konprobatu behar dut. Bai. Bale. Orduan. Zaiako nahi. Eta hori, izan dago moduen, Discordeko txatien gabiz, nahi badu zuen ona berrotan sartun, txori parik. 15 ikusle eta gero... Zer arrazo da sartzeko partida ez botatzea. Aia odei zaldibia sartu da, orduan... Nire laune sartu da, bat gehitzen da. A ver, ez izurratu, a ver... Nik egiz izan birro duten, ja musiki da, zoratu biherren nagoa. volumena. Bai, hogeira bajatu bat, eta amantzeko zebestu da. Ara, jokoko musika. Jokokoa. Joder. Bat atera zaigu. Bat auket sartzeko, jarri batek... sartuko dala, guain. Nau hemen dena bialtzen spamba. Vale, oro itxate da, baina bueno, berri zeituan sartu da, beraz. Jode, nire itxen baino txandi dau, orduan, segundu baten. Mikrofonak baila. Lasai. Partizan partidek normala dire, bale? Hor, selektor de souzen, sin más. Oiko partidak minijokuek eta listo besterik parik. Ale, Darius Zaldibia. Bagare, bai. Eskerrik asko Darius Zaldibia. Bai, eskerrik asko. Zaldibiko Darius. League of Legends zen ibiltzen dela atze batera, Pentsa, nire lan guztien izenak daukete Zaldibia. Nik jarri behar dauket, Arte Gamer Zaldibia. Jarri behar dauket. Zaldibiko selekzioa, ez? Ja, Team Zaldibi Gaming. Hori. Gare baten ingenun, Rollo estartzekoa, pentsa. Bueno, Ja, ba. A ber, baldosa faltzuak eta bidea aurkitu erda. Jolas honen antzekoa ez dago zean? Juego del Calamarren. Hori da, Juego del Calamarren. Ez dut ezatzen bate, tío. Nazka maten dit. Vale, ondo. A ver. Darius Zaldibia, hola cabrilla, lehenengo dijo da. Hemen nire laune burrukan. Ostara, hau, ibilitana olakoan, baino zea zehon. Beste pintxo un hauek ez zauden. Bai, nire. Bueno. Pon horrela. Espera, vale. Va. Zer da, nire txaten. Hemen. Perfecto. Bai. Oiga. Venga, bultzaiteagatik, ez zura, bultzaiteagatik. Ostara, nahiko kurba askokin egin da, Bidea? Nire naiz! Zaldibia... Itxatuk ez, David. Kaka. Azkenen momentuen. Ai. Elimina weekend naiz, joder! Nire, bai. Lehenengo partidan. Ez dizu gato. Me cabe en Dios. Haben jendea estrategia egiteu, Zai egon eta bidea ireki izatela bestatzen. Kalera bazenak... Aizeko etxapetik idazten erular manko. Darius Zaldibia, hau da kabarrai. Zertu Discord, jarri gehiago. Oin ikusingo dugu, ni nahi zibiliko, baina ikusingo ditu gaber nola. Nire kontu da gaimera atxian, amena. Eraztunena da.
puntuazioa eraztuna saltatuzkio puntuak irazte dituzu, eta puntu gutxena dituena kalera ikusten. Honek edez guztetan mapes, Urrezko zeak uste puntu gehiago mate ditula. Bai. A ber, urrezkoa 5 puntu die, eta bestek bat. Portzeto, nola egiten da zea? Engantzatuta gatzen zeanean, gora igotzeko. Ah, bale. Pena de Saldivia. Mío de Saldivia Ander. Venga. Orovic. Bananaren zeakin. Ole, urrezkoa lortu du Orovicek. Tita maitxu dago, Idoia hemen bere Aldea movidu, esto jarin hori. riñonerakin eta... gutxeatik. Ahora arte dut, Ja, estilo puntu idoia egos claramente, hemen... Datu bezala, gonbidatu daiketik gamer hautxeako zerbitzaria jendea, edo ez? Bai, zuri parik. Diskorrera? Bai. Bai, noski. Zerbitzarea publikoa da. Euskaraz hitz egiteko edozein pertsona sartu lezke. Hori da. Vale. Txanen naiz, ezea, irakurle zoie, esan nahi ez dauket inungo eskubideik ez administrador eta ez. Baina, esteka daukau... bueno... Ontxe, jarringo eta esteka gonbidapen... Hori da. Jarri betikoa ez... iraungitzea eta barik eta hori dana, eta listo. Ez. Tunez. Beste kanal baten Discorda biatu dut, bidali dut. Bale, jarri dut hor. Fall Guysen chat, idatzizko chatean jarri dut, zera. Esteka, hori pasatzen nahi duzu, sartuak dira. Perfecto. Mira untxia, invitar usuarios, compartir ganancia. Idoia potxo egin du. Ertu da zeukitza, jodaza. Jodaza, Discorda. Dariuzina mazei edibinatin da. Dariuz Saldivia mazei. Ea zen gehatzen dean. Jau, igual finala izangoa. A ber, Orovic, Aitor, Lander, eta Odei Saldivia. Odei Saldivia hor? Bai. Ez dagi finala da, no? Bai. Epa, momentuz Orovic dijoa aurrean. Zirkuitua da. Nik asian esan dut, Odei Saldivia kirabazin behar da. Asian esan dut. Oi. Aitor Phantom da, oin buruan. Atajo hartu du. Odei Saldivia laugarren. Orovic orain buruan. Orovic dijoa. Saldivia kejatu da, eliminatu dalako, eta dijolako 2 FPS, así que aplikatikin. 2 FPS. Riñonera. Nik ostegunen esan hon. Pinge dauket, esundiare bai azia. Pinge $1 2 FPS. Ken errealidade bat da, Epa, oro. Ez. Odei Saldivia komplikabintza jo, Odei Saldivia. Ba, Orovic dijoa, abantaia hundiakin. Kontuz, aurreratu diote. Txarto. Zertik aldatzen dit kamera automatikoki? Nire gertaren zait, ez da git. Hori ez dut ulertzen. Hale da. Agur. Lander. Bai, Lander junda. Gehatzen dira Aitor, Orovic eta Darius Saldivia. Orain bai finala izango ala imaginatzet irurekin. Odei Saldivia ez, Odei Saldivia. Bai, Odei, Dari... Ez, Odei da, Odei? Ez que, lasai. Odei. Bale, Odei. Denak, hainbeste Saldivia. Apustu epikutara. Nik esan dute Odeiek irabazi behar du, Lander, zuregan konfiantza asko zaugan Xabierrek. Ya lo siento, sabes, ez da besterik. Gogoratu partidan zabetenak ez ateratzea zerbitzaritik, ze amaitutagoan berriz beste bat jokatuko dute.
Vale, mira, nahi bidali dit bideoa, nire txonkezu hau txaitzen hainez repente, nahi bidali dit bideo bat, Darius Zaldibiak, bere FPS-ena. A ver, nola dizon. Borro tot, Dairu FPS. Eso sí. Garratzen bada egizan. Eta ben lurra apurtzen hasiko da. Oso ezki dijo. Kalitate grafikoa gesten diozu? Bai, gesten dio, noski dauke minimon. Eta erresoluzioa jetxi du? Osea, erresoluzioa adibidez 1080tik, aitorrero ja, Badira, Odei Zaldibia garaie. Opa, Odei, ostia. Barkau. Bai, lasai. Erresoluzioa diez 1080an ez bauka, eta 1080an baldin bauka, eta 720ra gesten bada, gesten badu, hobeto jongo zaio. Vale, ikusten guain behatzi dare. Aibat, anizera. Bai, ni botan, hau? Vale, venga, sartu azkar lasai. Amargarrena guain sartzea. Ui. Barriro gozte da, bat maturten enjado. Kode berdina da, zerbitzariana. Bai. Bazpare txatetik izatet. Buah, hau da. Egarra. Azkeneko probari gorrotu dutenetan, Normalien amaierak etxarra nahi zen dira. Arrazte guztie, amaieran sufritu iken da. Bai. A ber, zen falta zaigu... Darius, vale. Listo, Eurrena. Sartzeko. Vale, momentuz, Odei Zaldibiak bat irazi du. Buah, haupa Odei Zaldibia. Barkau, Ez que ilusioa iken dit. Nire laun batek iradaztea. Barkau. Bueno, kusun beste gora ipatuz, merezi dugu. Bueno, a ver. Odei Zaldibiak denbora gutxian baki jolazte falga izen, Esan barra dau. Gratis, doainek atera zanetik, Nabil. Orduan... Uste da mengo asko horrelaxe gabiltzala, ez? Bai, gehizienak ez. Bueno, bat ikusten dalako eskineko premienekaz, baina bestela. Ni adibidez. Vale, Aimarrek idatzi dutxatean, ongi etorri Aimar. Lengo aldiz, ondo Aimar. Oso ondo Aimar. Da bai. Zazpi klasifikatzen dira... Zazpi zimatetik. Amarretik. Hiru kalera dago. Maia dago, Vale, pasa. Lander aurre hartitzu. Azkenan nihon. Eta bigarren nihon. Joder. Pasatzen naiz. Ni ez. Ai. Buruko mine. Limitera, Bai. Joder! Lander, uste azkena izan zela hortxe. Bai. Ona izan dago, darak topera hori gara. Beriz eliminatu naiz, vale. Eliminatu naiz. Vale. Oztopoak izan ditugu bidean, eta horiek saiestuta amaiera eritsi gara. Ematen du bide azkarrak goiti dala, baina... Zaienare bai. Gotxik ez da besterik aritzen. Ja. Haben, zaiei deratortzen.
A ber, beste dako deiz aldibiak, Dario Zaldibia berri zaldibien hau dara. Gaur Lander, baina gaur odeiz aldibien anden hau, gaur odeiz aldibien. Bueno, baina beheko bidetik noa. Odeiz aldibia perfektideik. Baina nundik daukalako maia odeiz aldibiak, ez ez nizten karteka. Ez dakit, hombre, pertsona badauke zea, baina jendekin nik flipa egiten dut. Beti izan ez txarrena jodat guztietan. Ez nik esotan flipa egiten dut nora hartzen duen jendeek maia, aiterrez, jodazetan. Fortnite atera zan, dena Fortniten kriston maiakin. Atatxa falgez gratiz, lehenengo asteako kriston maia. Eta orduak eskaztu gabe. Hoi suerte da. Batzuri bai ondo moteiak joku mota bat edo. Jode, norbaitek ja bukatu du. Zenipe bai. Hane barit. Ni kalera noa. Pero goiko bidetik guztarela. Nite txauket. Baina bera eroi naiz eta ero utzunerare bi aldi zuztet eroi naizera. Bale, kalerani. Bueno, gehatzen diala, bost, Idoia, Ekain, Oro, Aitor eta Lander. Ea, ze proba tokatzen da. Ja. Olea de fans. Hau aizean ata da, o? Ez hau da, oize... Bai, aizean, Falta motatze dutena, kamera librea egotea, hau da. Zeu mugitzea kamera... Bai. Eta ez lotuta ez egotea. Bai, egia. Momentuz Lander buru... Idoia... Atzen egaz da... Hor justu Lander parea entzaizu tokatu... Hala, erorin da, Aitor. Ba, izto pentsa horre azenik heldu, baina, txak. Orovitz egin du saltoa... Bidure. Kaka, ez? Tardo kalkuleta gondari, Bai. Aitor berbera... Eta Orovitz ja... Erorin da, baina, bueno, ja bukaran dago... Baina lehen Ekain doa... Ekain ja lasai hartzen nahi da, segurura. Barra jodio. Ega ez dakit. Ekain bide luzea ira hartzen. Listo, baina dago. Eta baina ero ere inda. Era, Lander azkenean lehen. Erdik iot, Horre erdiko... ventilador hortan igonaz, eta... Orovitz polikia idartzen, vale, Orovitz bigarren. Zai geratu da. Vale, amaitu du. Urrena ematen du Aitor izango dela. Bueno, azkena falta zaigu. Ekainek... Aitor... Izan diate Aitor dala nube, hemen WhatsAppetik izan diate. Aitor zen nube da. Idoia deskonetatu dala. Gato Aitor, baina hemendik Dario Zaldibiak esaten du nube zehala. Hemen pikea dau. A ver. Nahi esatei nuba naizela oso txarra naiz, ez du zerren deskubritzen. Aitor. Idoia, zure internetan arazoa izan da edo zerbitzariana? Zerbitzariana aldima da, entzunda daukat ezabiltzela guztiz ondo Fall Guysen zerbitzaria jende asko batik. Baina, bueno, berriz hartzen baduzu kodea, urrengo partidan ibilialko zea. Ni urtengo banintzen desagartu ingo zan, partidia, hori zakitzen doan. Hombre, estainu da, Aitor. Vale, Idoia. Wifi aldima da arazoa. Bueno, alane urrengora konektatuta alba dezu, ba... Bueno, hau zeurazki finala izango ala imaginatzet. Bai ba.
Bai, finala. Ez da, git? Iru klasifikatzen die. Lehiak karrera bat da, ez da Ah, finala. bai, egia, iru ikintzen du. Bueno, Lander dijoa momentu zaurretik, baina pintura bolan. Ez lehenengo bez, Oize mapa arraro hau inozen daugan ikusita. Guai dago, Bai, oso Hau ondo. ikusita aukez, da aurreko temporadako mapa buena. Vale. Zein berda. Bai. Jode, Lander, itzulera gana hartu zu. Bai, zutako ez. Thor Phantomek irabazten nahi diet. Aio. Hola, launek izen dingo dira. Idazten, Aitor Phantom ze txarra da, begira. Irabazten bado, bitea. Orovitz eta Lander klas... ez? Ez. Orovitz bai, klasifikatuta. Eta Lander bai. Bale, Lander, Orovitz eta Aitor izala izke. Bai. Oen bai, finala. Urturi nago. A ver, Xavier, ja. Ni Aitorren alde. Xavier, zure favoritoa ontxe jokatzen du. Ia. Nondo beste lasterketa bat, niko negutaz. Bueno, betiko lasterketa tipikoak. Anillo baten hemen irabazten da banek. Sakeia. Landerra bantaiakin ateratzen da, Metrotxoa. Momentuz Lander buru. Ui. Tarto gaz. Bai, atzean geratu da, Aitor eta Orovitz orain aurretik. Aitor da Lander pareko. Orovitz eroi gabe seguruta azkar. Pentsatu ez zulora. Bueno. Ez da finala, Hau ez da finala, beste bai. bat da. Eta zeatik klasifikatzen dira hiru berriz? Bueno, bukatu inberdezute, lasai ibili. Bai da. Aitor ere bai, klasifikatuta. Baina poligokoa, edo zuzer. Bai, denbora goten da. Zu jakin, zaldibitik, zure alde garela. Ja, horok esaten du bugeatu alda, baina bai, ala ematen du, ze ez zeate eliminatzen. Hiru hasi zeate eta hiru. Bugeatu, nik uste dela boste partidako aukena... Vale. Zeana. Doke bost partida máximo eta guain boskarrengoa finala izango da. Finala. Espero dut. Ez da finala. Bugeatu inda. Ba, orduan bugeatu inda. Bai. Aber, idoia horrelako zerbaiteatik bota zaitun. Igual bai, Bueno, ia, hotxe amaitxiko dugu da, ja, zer pasetan gero. Ez, on bi klasifikatzen dira, Bat kalera doa, hemen. Leheneko zirkuitua dau. Aitor ez da ondo hasi, oro hasi da oso azkar, baina, bueno. Oro topera bil. Bai. Oro topea askotan hiltzen da, Rocket League-ene bai, Minecraft-ene bai. Ni ez otorra nahi. Ez zara. Orain. Ai, Landerrek talka egin du. Lander. Bagoaz. Bueno, hau pale jakide guztik, azteko. Ia ba. A ber, bada una aukeraik. Erremontatzeko, Hemen Aitor osatxe daula. Bai. Aitor bastante atzea. Eta bueno, eski Orovitz dijoa ritmo baten. Perfecto, Raen. Bai. World record, world record. Imaginatzen dezu hemendik ateratzea world record bat. Ondo goletzan.
Bueno, Oroitz pasatua, hor Lander eta... To. Bueno, Landerrek amaitu du, ba, Aitor kanpora, eta orain bai finala izangoa, ze... Pero Pinartin finala, igual beste karrera bat. Ziko dugu. Lander eta Oro. Bi horietatik aterako da garai. Xavier, finala Landerrek irabazteko ez dijoa motza, A ver. Ya, finala. Buah! Guau. Borroto. Ukizton. Ana Pinartin bakarrik. Hau garrantzitsu, hau izango da... Enten bar da, maia... A ver, Justua. ikusi. Ez dakit zingen alde. Nik hau gorrotot, Osa que, hartogaz. Lander eta Oro. Bideat, ez jendea gutxi ikusten dut, eta eltzea eta legala da, jolasotan. Ja, baina lehenago heldu nahu batek eta bere egin naiz. Hortxe nizan, ni bintzen eltzen ibili naiz da. Bai. Gero kalera juten naiz nebre, baina bueno. Ui, Oro bolak harrapatu du. Oso parekatuta. Hau Lander, Ez, kas. Ui. Oro ere estrapo zein du. Oin zaila da gestean. Oro aurretik. Eta... baina... A ver. Eta... Bai, Oro. Listo. Idoiak esaten du, bere garaipen bakarra hor hemen lortu zula. Jo, hau, mapa hau aziratik atera zen. Baina da mitikoa, ez da? Klasikoa. Bale, bat falta zaigu... Listo, horrela. Bai. Bale, Abete ino sartu gure baden, zati deko, da horrengo nengo txako txubet, itxango txago, baina. Azot. Hau da joko honen txarrena, itxeron bierdana ronda hartien eta partida ekazteko da. Hori da, zanteri batik joko honen dikon txarrena. Bai. Bueno. Bale. Bai, beste toki batetik azidia. Mira, idoiei eusteatik nire naiz pasatu eta bera bai. Ibile jolasten. Arrogane horretxeatik ez nu garaipena lortu. Zer da hau, zekatzen da hau, ahi ama. A ver. Jo, hor oin tope dugu, lehen ikusten hor. Gero idoia eta ero Aitor. Batxuko zorrati doaz, Bai. No mercy. Lurrera denez. Eta baina azkeneta joa. Nik alerane joa. Jende askok ez bau faiatzen. Ja. Listo. Bost... Parentzi, justo, Klasifikatu naiz! Berriz kaleratu naiz. Bukara bazpare salto eta aurrera kain saltoa ikusten un paralelo ni jonda batekin, eta ez dakit. Obio klasifikatu gehan, o...? Batzutan horitzen nuen emoten dugu geldotu modu izan airien, ez? Osea, dik zelantzi deko dia beretan harina basozen horregaz, edo...
Gero makala hoiten zea, ze lurrera joitakoan altxatu errautazulako. Baina, airean bat, ja du dait. Justo animazioa egiten azten da momentu nebotune bapurrotik geldotu itzen dala zagorko. Kostetxeakola, zagitze. Ea, zirkuitua, bi buelta. 5 klasifikatzen dira, eta 7 gara. Ezkara bian rebotean sartu nintzen. Hor da, Bilbarrio topera. Salto bine eta justu barrera. Bai, emaz. Hori txartu ditxe beti. Maiako salto hori. Txaritz. Horra ben, dana balio du. Epa, Orovic. Ez? Desastre, desastre. Bueno, pasatuko naiz. Ale Orovic klasifikatuta. Bigarren. Justo, no? Hor pila bat goazen, batera, Zenik amaitu eta zeituan danok klasifikatu da. Idoia berriz wifi apotio. Zepena Idoia. Oi, joda. Ia horrengo baten. Pinguina da, ez dakit zure dizan arroa. Bale, objektu aukitzea. Bale, pinguina hor gaian da. Oro zer. Digo, botalo, Ondin puntu bat ez ustez ez detelain. Intero. Eltzeko zein berda, pertsonak eltzekoa bezala? Ui, oro, bale. Bai, hori da, erregaz. Errebigaz. Ala, listo. Goiko aldien eskutenaz, da bakar-bakarrik garaz. Jode, pinguina nere baino azkarra da, ja. Kriston dula dugu zuber. Zertza da, diskutatu da mendik? Listo, ja lortu dut. Eta 5 puntura da, bale. Hori da. Justo zabizi, Hoi ba, salto inden nahi gabe. Gaineke lortzen da lehenengo biderra da. Hiru, lau, bost. Listo, na. Azkena nintzen, Etorreko gota bat lortu deuz, justo egon hor. Bai, bigarren pinguina goizen egon da. Ja, bai, baina gora juten tardatzen zundakin.
Bai, hori bai. Galdu iten duzu. 6 euro puntutan antzerako eriko ginean. Hori da. Ba, Lander, oro eta ni. Bueno, ia, ingoaz etxizkun. Beste bikarrera edo... Bale, finalaz da, beraz, imaginatzet bi geratuko diala. Bale, hau bakitzen da, ibilitan hau. Ba, ez da ino ize horro bazara. Zingo, barriro, amaitxu arte. Iruroke irabazi horren, bai. Ah, bai. Bueno, ba, hortaz, hemen ez dago. Sineri. A ber, gehienez eila eskitzun kabrona da, bukaran egon, eutzi, denbora amaitu arte, eta zeu pasatu. Baina hori arriskatzea da zeure kalera jutea. Oie, ma. Bueno, ni atzitea, Heroinez. Bera, bai. Eskoneke egurreke limita, Bueno, buelten ator, markatu, Bai, bai, bai. Oso txikatu giat, markatu. Bueno, pasatu beharra daukat, Nahi Zaldibiak esan dit, dauzkela, bere familien anai arreba asko da ikuste. Esan dit, bost anai arreba, eta bera direkta ikusten. Ah, bai, Bost. Ondo. Kabroia oro! Hola. Oro bitxena, oia trukoa oro bitxena, Venga, oro zulotik. Joder. Truko politxe, Oia klasifikatu, nik jolazko nahi ditzen. Bai. Hormata egiten. Ez, lasai. Hormata egin. Baina, bueno, nola inorrez dan kanporatzen, ba. Zentzu handirik ez da. Bueno, denbora mugi dutko dugu, ez? Zingo zara egile horre postor du bueltaka. Bai, denbora muga dago, baina zanet, nire ustez hau ahorratu erko lukete, programatu erko lukete. Ja, nik imagidot, igual idoia urten dala izango dara, ez? Hori, hortik izala izke nik imaginatzen. Bestela arraro egite zait, olago faio bat egitzea, programazio aldetik. Edo igual proba minimo bat dauz, dakit. Edo igual, problema konpontutakon beste lau problema azaltzen die. Zan nahi Bai, hori ala izan. kate bat da, igual. Eta adibidez Minecraften asko gertatzen da. Proba bat. Eta oro bitxo oso ona da hemen Minecraften. Bakit, Minecraften oso ona dala. Bai, oro ya barazka. Bai. Gamer hautxako zerbitzarin ukiko hor zerbait jona, fijo. Gamer hautxako zerbitzarin. Ez? Bai, txapelketa egin genuen eta... Bide jokutan, bai. Bai. Eta oro bitxibil izan, eta bastante ondo ibiltzen zen hemen. Maila hau, Lander, maila hontan ikusten da bakoitzen maila, jogazeko maila, bakoitzena. Duna ber, Lander, ikusten maila altue, jakutsi ez du. Jode, oro bitxu uste toindik goian da biela, nere goia. Ina goizen. Ari? Bai, zuzinean. Beraino. Ondo nahi momentuz, Gero haingo, te dia eren bado, ya. Bai. Bueno, gero golpen beraino ere ikustea. Bai, hori izatea putada, lehen joa. Zulo batik eroitzen zea eta beraino zuzenean. Iru sola iru segidan eroitzen zeanean. Oro? Eta nire ustez, baita joa zontan Falkexen egin dizkeu eunek baita partida normalak jolazteko igual jarri
Eta gero, igual, eskuadroi batzuk, eta hola. Baina, gameran txako Discordian da idaztekon, jarri eta igual inork ez du erantzuten da, hola. Zara diet, aktibitate bastante falta da. Oso komunitate txiki egia, baina... Alare, eskat, jartzen balin baiet Counter-Strike, inorrez. Fall Guys, inorrez. Minecraft zerbitzaria konektatu, inorrez da jolasten, ni bakarrik. A ber, jende asko ez dira, baina bueno. Bai. Por cierto, noizean behin, pieza asko desagertu iten dira? Ez, berez, ez. Horrela, leheno ikusitut, 3 o 4, de repente, atera desagertzen. Bai, bueno, hoi... izan daike ikutu ditula jokalari batek, da handik behan dugu desagertu dira, baina bea bakarrik ez. Azken bigarrena da, ja. Vale, zera beste ditzen, Balander. Ni azkenengo solairoan, ja. Landerre bai. Eta oro bitxere bai, vale. Akari. Lander. Pena, Lander, pena. Zua, tipo horrentxe dibilaz da... Oro bitxek iraziko. Ja, berriz oro bitxek. Oiz izan behar nun. Oro bitxek febrila hemen, Itxoin. Pentsatzen un salto eginen itzala aiatzen. Otra bizok, eh? ¡Qué casari! Ondo, eh? Bai. Ona, oro. Oro bitx, Gutxiati. Zango da gamerretakoa denen ondo ibiltzen dela. Nere kontrapartea. Ea ba falta zaigu. Norbait animatzen bat zeatea? Venga. Jode, oro, amaeraino. Mozia. Gaina, oro, oso ondo indezu zeure aldean pila bala gaituzu, eta izan dut, ba, enaiz aiatzen. Ta justuan aiatu naiz, zure aldera, eta hor salto baten faiatu dut, eta jazta. Jode, baina, zein atera da bain? Idoia arazoa zauzkan wifiakin eta... Bueno, vale. Fijatuko naiz. Ez que multikuentak inaiz hartuko, gero bestela... Ez. Azken lehen esan duzun narire, jente gitzi dago da hori, gure helburu hori da esken finen, ez? Ni meti jenti bakotxa bere partiak sortzen, jenti topetan, eta euren konturi biltzen, besteri pari, gure Discord horretarako auskenin, ez? Euskeraz jolastu alizeteko, jentien topagunia izeteko. Bai, eta baita ere, zeuk lagunekin eukitzeko zerbitzari, bueno, zeurea eukila izketzu, baina hemen aktibitateak aurki itzazketzu, beti pasatzea ditugu, txapelketak eta egiten ditugunean, informatuta goteko ere balio du. Hoize da. Zako, hoize gure asmo gantxeko momentuen, apurbete gure Discordien jentien mobitzen hastie, eta zuk esan duzunez, Countererako partiak egotie, Minecrafterako zerbitzeta erabiltzen egotie, denetarik, azken batien. Gero egun modan dauzen joku horretarako partiak egoti eta bai beste dozertarako, ez? Bakotxak aztie zuzenekoa, askotan ikusten duzun moduen, ez? Discorden zuzeneko bat azten danien gure streamerren edo Twitchlari zen zerrandatik bertan agertzen da jakinarazpena, holako kontutxuek mobitzek goitzen dugu. Gomendagarri sartzea Discorden baita. Discordetik zahalak itziteko hautxez, ene baldin badezu lagun batekin ditzen baita. Adare Discorden joko bakoitzen gelak, bezala, itziteko hautxez, eta, bueno, hortike indike. Sondiko gunda beste parkitzen badan, edo bestela, Bestela leheno bezala emerko dut, txandaka jun gonbidatzen eta... Bai. Hau gizki dago, nik ezin dut jendea amendik gehitu lagunetara.
Bai, nik uste dut Fall Guysek arazo asko ditu Zala eta lagunekin ibiltzeko kontukin, Ja, ez da hablando integreta, ez, piken. Hori da. Bai, oire bai, baina gonbidapenak eta beti die Epic Gamesekok eta hola. Zetuzte... Nik lehen esabatu dutaz perro eta armagos konbidapena adibidez. Bueno, danak ez baina, gehizien danak espama izan dure, osak. Hola izaten da beti, izten bat zuen sartun barik Epic konture, jibete edo, gero topera egosoz, da, tan spama da, Hori adibidez estimen da jate pasetan, lehen gehiz apate jaten, estimen, baina gaur egun ez edez, eta gogen, 0. Ez botak eta bestelakoak, Bai, pila bat. Twitchetik jartu zaizkitzu, pribatutik idazten. Hori publizitateanak eta gogoratzen naiz League of Legends zene bere garaian ibiltzen ditzanean agregatze zintuztela eta, bueno, petizioa bialtze zizuten, gero enitu non hartzen. Ja. Bueno, ez dakit, inorrez da zartzen. Portxo egiz da betxean hongo da, ez dela gure kontura zizko gara ditzen partida etxuk, bale? Beiratukot bitartez... Ui. Ia inor zartzen dan, oinartekoak ondo gondire. Nik bentsite super ondo partida. Bai. Orobitzek bi irazitu, ez? Bai. Bat hori Zaldibiak eta bi Orobitzek. Munduzko oroa berak dela. Ba. Eta Lander, zu final pila batetari eritxizea. Lehenko azte zen bromi, azkenengo proba horreko roto badaz. Azkenengo solairura eroina izenean, ni bakarri neon zue biok goian zaten. Da hainitzan aldan bloke gehien kentzen behetik, binaka zapaltzen blokeak, zaiteko. Eroitzen mazinaten udeta juteko zuzenean, baina ez... Ez dit balio izan horrek. Arroi jorok jartzen du, errarte gamer ez da inoiz klasifikatzen edo zer. Rik asko, Ai. Noiziamen zarata raro gentzu ditu, pentsatzet norbait zartu ala. Ez da nere mugikora barkatu. Laune dauzkatela hemen... Jokuko soinu ematen, Ez, Whatsappa entzuten dut hori Whatsappena ez. Hortaz aparte beste soinu arraroa. Barkatu. Kanduko dut Whatsappan soinu bestela gero. Bai, nire hori entzu eta aritzen diosun olako... Hola, burbuja, bai. Hori. Bai, barkatu. Baina, hori zurea da ordea, o...? Nerea. Hemen dauzket launek buiaka, zean, zenbat etxoin behar da, azken dekoa noiz, eta kontrolatzen nahi nahiz, eta orduan Ba, falta zai. Ezken hau, 10 jartzea eta ulertzen dut behaientzat zerbitzari bat jarri behar dutela, baina, gutxea jarritzezu 5 gutxienez. Ego gehienez. Bai, eske ez da bezala, Among Us bezala, Among Useke limo bat, bueno, bi bakarrik nahi baldin badet ibili, bi bakarrik. Ostia, Among Usen, inoizen nahi zibili, eta partida baten behar dugu baita areola, komunitatekoa. Bai. Baina, aber, VR ateratzen dutenean, aber, VR-koak ibili zaitezkeen zean kontra. Normalakoan kontra. Tartara VR-ean ibiliko niz. Zaila ikusten dut, oso komplikatu da Keba. Nik uste ez dutela jarriko zer desabantaia handia alako. Hoi da, irudetik bidea diferentzia asko dago ez, Keba. Bueno, partida batzuk, solitario batzuk edo nola? Bai, hori ingo du. Ze nire 8etan ja amaitu erraukat, beraz... Igual nik nire bilagun horiekin botako dikut partida batzuk, eta... Hemen galdetxikonak zitzeiten, baina bitarten.
horiekin, bale? Bai. Zela... Ia ez lehenengo lengolez... A ber, gonbidatuko zaituztet... Bueno, lehenengo gehitu inbert zaituztet lagunetara. Gonbidatu lehengoa bestela edaritz. Ni ez mesedez eta listo, bat. Bai. Zurea zein da, zure laguna dira Odei Zaldibia eta Darius Zaldibia, ez? Oia, bai. Vale. Ia, hemen da bez beste batxut txatien gehitzen, A ber, txanon. Moten dozte Bunimelo. Eate oficial. Eate, arratzaldeon, nahi dezute kodea hori sartu? Beira, inber dezute selector de shows, shows personalizados, unirse, eta kodea hemen idatzi. G-Zazpi, G-Zazpi ez lander, Q-Zazpi. G-C-K. Hemen da ona, pantailan ikusten dana. Horia, ontxatean jarri una da. Jokoak arazoak emate izkitzute. Zer raro, igual zerbitzariak oso kolapsatuta dabiltzate gaur. Zuri pasadatxo zer jokuega zehate, ez dakitxe. Hemen jentie bentset badabiltza txartzen untxe momentuen, orduan. Kontuan arazoa daukazula, jo, ba, hori ez dakit. Betela epiken beste kontu bezortzeko aukeri dugu zuen. Bunimelo, superratu ez du kodea sartuta, ber, partida sartu zaitezken? Etela hori lehen golez etzen dugu, hasi zuek patea bat eta nik hemen jarratxiko dute. Vale. Vale, ontxe. Abizeko txut. Barruan zaudetena gatera, eta gombidatuko zaituztet, adibidez, norbait, Nik abizeko txut, oro, eta bestea, argazkia atera, Aitor Phantom izen da bat, oro eta ekainez. Bai, baina... Claro, lagunetara gehitu behar ditut, eta... Vale. Ontxe gonbidatuko zaituztet, A ber... Ekain, 200. Vale, Ekain, onartu favorez lagun eskaera. Ze bestela ezin zaitut gonbidatu. Eta... Aitor... Phantom. Vale, norbait ere sartu da. Vale, Aitorrek onartu dit. Jode, tio. Onartzen diot, ez erakusteko zea, dialogoa, eta berriz ateratzen da. A ber, show de escuadrones. Vale. Bestik endu behar itzalan da. Bai, besteak enduet. Listo. Ale, gehan taldeka guaz. Irazin berdegu, partida. Bueno, pitxardien beste... Zerbitxari zabali dau. Bai, hori da. Q-Zazpi GCK. Orduen sartu gure bada zuen da itxaron honek amaizu arte, perfecto. Vale, vamos. Venga, equipo. Irazten badeu, youtubera doa bideoa. Da bestela bai.
Bai, bestelare bai, baino... Irazteko partida jarriko, irazten badeu, partida hori jarriko deu. Eta azteko zo aukeri beste kontu bezortzeko, epikena, suitzen bertan. Edo ordenagailu bidez, edo mobiletik. Igual adozu sortu Epic Gameseko kontue eta jaiotze datan ondo jarria. Jaiotze data adina, zera da, limitea dauka Fall Guysek, Igual Epicek berak, Mostak izidarik ez, pasau. Epikena da limitea. Dauke Epicek 13 eta Fall Guysek 3 gora da Fall Guys. Epicek 13 dauke. Zer raro. Kontu esortzerakoan hori jarri duzu, ez? Nagusi zau zarela besterik barik. Bai, bestela... Eso da. Ale oro aurrean doa. Zer bero dozu eskuadroietan? Lauro batera klasifike edo... Ez puntuazioka dijoa. Eskuadroian. Mi cago en la... Berrez ez den tokian inde salto. Negate, suitzen be asko zari nien jungo, Itxo ben sartun da bat, ona, rapujale. Eta jente gitzaban emetan handa, esan gotxu. Anda ya, airean beste tipoan talka, kontra ninde talka. Vale. Lehen gaude! Haupa ekipo, Lehen gaude, momentuz. Eunda 66 puntukin. Tipa diguzen ez da zintzuan, aldapa. Izako hori bai, zintzuan. Bost, lau, hiru, bi... Hauek ez dira iritsi iregingo. Hale da. Bueno, ondo, ekipo. Lehenengo ekipo, lehenengo talde klasifikatu pasatu da. Oro sartu diako. Kaixo? Haupa, bai. Haupa. Bai. Bueno, sartu naiz. Ze uste sartu aldela, ez da, hemen? Bai, arazo parik. Bai. Bueno, Publiko da, bai. Oantxe jungo gea, partida daiga ekipoka bezala jokatzen eta leheste gea. Ba, lasai, Niko, nagoa menusak ez da barazelik. Bai, zelen bat zartu da, rapujale, baina aldein jo. Ze streaman eta hori ikusten da purtsuet, delay deitzen dena, en plan... Bai. Eta horregaitik, zerbait gertatzen denean, lehenengo gertatzen zait niri eta gero entzuten zituzte zuei. Horregaitik, bon. Bai, zartu nuna bilorri barik, Discordeko txatera. Ze hau publikoa indugu horretarako, ez da? Hemen bertan jolazteko dano batera. Oro irazierra daukagu, Bueno. Nik ez dut gehiagi jolazten nuen dela. Ostras, hemen makinera ez zara, Ez que azkenean praktikatzen duzu apurtzu eta... Jokua da apurtzuen memoriazkoa, así. Bai. Azkenean... Bai, epekiz izan, bitxukutxe lehenko proba garriño gabiz ikusten. Badago kerie proba desberdina jartzeko, baina nik uste duen editzela entretenidu denak. Hemen enborra buena... Zaila da. Nik uste dut ia llegatzen. Bai, ikuste zaitu nuntza den nire gartu nahi. Ba, lehenengoa. Eroin ezkustu bukara. Vale, ja amaitzen dut. Vale, eta amaitu du beste bateke. Aitor... ez? Beste biak falta dira. Maniko. A ber... Haupa Aitor eta haupa norbait. Ba, lase, klasifikatzen gara. Oain, hirugarren postuan gaude, ez? 33. Bale. Laugarrena. Joari. Hemen norbait.
Apa norbait. Aitor ere ja gertu dago amairatik. Oso ondo norbait. Eta Aitorre bai. Gurean uste ja danok klasifikatu gehala. Vale. Pasatu iten ja. Ondo sabez, ja? Bai. Zazpi talde gehatzen. Eta garrantzitsuena, taldeko inorraz dugu galdu. Ze... Norbait galtzen mazu gero hori izaten da, puntuazio gutxeago. Tuberiana. Hemen txarra da mapa hau ez detela zer ezautzen. Que mapa berriak orain asko handiagoak dira besteak baino. Bai. Guztiate, Bai, egon da. Baina hau ez da leheno hilizatena. Hau beste da. Ja, bai, tizberdina, bai. Tuberiak eba dauzka, baino. Tipliago goten dago, ez? Gizautu lizt, bolaztiena gara. Ia, azkenean geizenak parte gaitu ditzen, ez? Topo, hola nartu den. Hori nengo editorienak omotetena zentu hortan da, balako topo hartun eta zure mapatzu dut editari. Gero ia hartzen adaben zera, tipiko komunitateko boskatuenak eta honenak eta hortan puntuenako ez, balabitako ferie. Eta, horregaz asko iraziko gugunek. Bai, komunitatea mapakin fijo, ze gaina, komunitatea egin goitu gauza batzuk garatzaileai okurritze ez zitzaio bena. Hori da. Basta betiko lezik Super Mario Maker dago eta Jo, ez, Super Mario Makerrena pasada da. Jende egite ditun jolaza ze... Hau da, mekanika berriak asmatzen dituzte jolazetarako. Hori da. Ondo oro. Uste lehen eta bigarren guazela, Bai. Bai. Bueno, irabazten badazuten topera, Ondo. Lehen eta bigarren. Gubiok. Eta norbait ere bertan da, eta Aitorre bai. Ondo gaudela. Ai, Aitor gutxi gero ida. Nulo, nik utzingo dut, Vale? Vale. Agur. Luigi. Agur. Puntuta, 88 goaz. Bigarrena 51. Bai, ala bai, klasifikatzen gara. Bai. Lele gaina klasifikatzea momentuz. Koño, hemen behira. Zea da, tubotik pasatzea. Hori negin. Vale, lur. Ikastuna badan hori, ez du gana? Bai. Jo, asko zerreza bada. Bakarrik hori pintura eskibatu inberdezula. Haupa Damian. Bost talde gehatzen dira. Hori, jendeak hori itola ematen du. Aroana ez. Inoizen nahi zibilita aina irutzen zait txarra izango nizela. Hau tokatu da beste partia batean. Bai, hori. Harina batxu da, niri super laburrein jate. Oso gutxi ziren, bakarrik 6. Baina orain dira hogeita da. Claro, jendi kopurara dela, bale.
puntua. Bueno, Aritz, ondo zabiz? Aro hori imposiblea da, jarri duten tokian. Joder. Daude gauza batzuk mugitu aldirenak. Hori da. Batzuk. Ja, bai. Justo ni nora joan. Hemen dago bat ezin dela llegatu. Bai, hau mugitzen. Baina besteak ailegatuko dira, nik mugitzen badut. Bueno. Mugitu beste batek da, listo. Deltza zau. Aritz hor, justo. Azkenean nik hartu dut ondo. Bakarrik bat gehiago. Bai. Bien oro oso ondo. Ez dakit nik sartu nahi zen, baina, bueno, azkenean. Ez zu sartu zea eta nik indetena egurra bazpare buntzatu urrutira. No. Apa, ekipa. Hemen ez dena ikusten da, zenba arrengoaz, Ja, ez dakit zer gatik. Nola zatzen zea taldean, eate egin behar dezuna da, orantxe erakutsi duzut menutik. Amaitzen degunean partida, erakutsi duzut. Venga, azken hiru eskuadroietan. Rea finala da? Ez dakit. Semifinala eta finala, ez dakit. Hori da, bietan bat izan. Finala. Ui, hau ez... Venga, equipo. Osea, hemen gaina batek iritsi behar du, taldetik batek. Bueno. Ufa, oila bere intoa. Hau da purtsu bueno, saia igual, ez dakit. Sorte asko. Nik ez dut inoiz irabazi honetan. Aritz ondo, Baina blokatu nahi. Hemendik. Hori da, oro joa, ondo. Marino... Ojo. Oro ikusten bat, zure atzetik joan jendea eusten saiatuko naiz. Uste dut aitorrek ailegatzen dela lehenengo, Zer nik ezin naiz ailegatu, ja. Ai, geratu naiz hemen ataskerik. Tipo. Bat batek irazi. Bai, irabazi du. Bai, irazi du. Ailegatu da... Ona. No. Zein iritsi da? Aitor iritsi zeazu? Dut baiet. Ona. Jode, partida bat jokatu eta ja bertan irazi. Makina ona. Eta orain ja dago jendea jolastiko bestean. Bai, norbait, youtubera joa. Jode, puntua izan ematen, esperientzianak. Ea ba, eate, egin behar dezuna da, selector de show sakatu. Bueno, ya la esto es que alduko 10 pertsonatara, o sea. Show personalizado, unirse, bueno, saiatu ingo bea. Eta hemen, sartu behar dezun kodea da, Q, Zazpi, GCK. Ok, eman.
hori da, taia 10 pertsona behar duguz minimo, ia altzen garen. Ez baia iristen, jokatukoet falta dian pertsonakin. Adez, ekain da bat, Lander zurekin ere ez, eta gero falta zait... Horrezko zurula jaia lan dabe, niri... Eat ezartzen bada... Aitor, Aitor ez da inu dala usted. Aitor, zu izen zea? Iritsi zeana? Ze orotan izgea izan. Eta du daukat, o Norbait izan dan, o Aitor? Ni jardunez jendei eusten, Ez pasatzen usteko aurrean zaudetela. Estainok ipintzeu, Aitorrek iristen beha izan dela lehena, baina ez du hartu. Hortaz, Norbait izango zen? No. Norbait izan da, bale. Joa, Norbait, oso ondo. Orain sartzen zea partida ardian zaudela, bale. Baina alarez gira iritsiko zeurazpi 10-era, asik jokatu beharko dugu. Apuroi zabetxanako dugu, eta dengo modu nahi ariz. Indikan bani txindiko nena zarratxukot, eta lasetaz. Hamaika pertsona daude ikusten... 12, ne oinu bitzei, baina ez dakit. Harri ikuste du, aidan batek ipintzen dit, ezin dula jolastu ze kanpoan dagoela eta. Jo, talde bezala lehena jokatu dugola zea, eta bera irazi. Ondo. Hori partida hori igoko dugu, eta gamera untzako zera dijoa, portadara dijoa. Hori da. Joa. Eta gaina, egurra eman dugu, ze proba gehienetan lehen amaitzen genu. Oso ondo behin dugu. Zazpie gabiz ia lortzen dugun. Trapu jale konektatua, bale? Gauza behiratu behar duen. Tinkarri. Horowitz tinkarri, ja. Amarreaz gairitzeko orduan ingotena erten, eta trapu jalereire bialiko jot lagun eskaera ibiltzeko. A ver. Beste pertsona batzuk sartza orain, ez? Bai, hori da, ideia. Ekainek ez dakit onartu dian... Hemen laguna nun ikusten dira. Eta ekain zeatik ez zaita gartzen. Eta zeatik ezin dut inor gonbidatu. Aiba. Jolasa bugeatu da, ala?
atera egonez eta berriz hartu. Ez dit jendea gonbidatzen uzten. Nola zan trapuzar? Trapujale esan. Trapujale hori. Hori da. Gonbidatzeko. Trapujale. Arba bado bajo la sae. Ja. Zeain digute. Baneo bat bezala jarri dute. Errezegi irabazteatik. Ea ba, bale, ekainek onartu du ja, ekain gonbidatzen dut. Ostia, trapujale bi kontua hartze zaizkit. Bi bialtze. Bai, igual izena. Bueno, bi bialtze jote, trapujale onartu bat, zeurea, eta... Bale, ekain gonbidatuta. Eta eate falta zait, zure erabiltzaile izena behar dut. Bale, trapujal ere. Gonbidatu dut. Ez zerbitzarian baldin zaudete sartu, zerbitzarian, jo. Landerrek egin da daukan partea hortan baldin zaudete, atera, menura. Aitor Phantom da nire bakarrik. Bai. Ezke kain da zei gonbidatzen jat, baina ez dira sartzen. Zea raro. Nere izena DeProDH da, bazpare, ezatet? DeProDH bat aiba ez zaizue gonbidatzen. Ba ez, ezin dute sartu. Norbait bai oen. Bueno, norbait izana ez. Baizi da, trapujale, bale, konektatu da. A ber, ba, ekain. Zea raro. Bale, eaten ara berdina dela. Eate... Sortzi. Amen. Bale, eate bializut. Horre, kainei berriz bialtzen diot. Ez dakit, ekain... Onartzen dezu gonbidapena? Ze... Bale, hau eate izango dela imaginatzet. Bale, ekain falta zait. Bale, atera da, oain. Deskonektatu da, ber, igual atera eta sartu ingo zen berriz. Itxaron nengo jo pixkat ekaini. Bitartez... Jo party error salden dio nortzen. Nun ipini du zean? Discorden. Zea raro. Ja. A ber, itxoine, jolasea berri sartu daiela eta gonbidatzen dut. Baina bai, nahikoa raroa da. Inotzea bilidazten. Itxoin da esaiatuko da berriz. Ia. A ber, gonbidapena bidali diot. Ba... Ez dakit.
errorea ematen du, eta ez dut ulertzen zeatik. Bueno, ez da zartzen. Zeratzen da? Bale, beste barik ez? Norbait? Bale, por fin, ekain. Joder. Alea, showana ondo jarriet. Alea, barrura. Listo mamer diozute, presaudetela. Vale, eate faltada. Ale, bagoaz partidara. Venga, bigarrena irazi darde baita ere. Haitxup, eate gana sartu nien dago artizkordera. Ona. Bai? Haupa, eate. Ai. Haupa, gaixo, eate. Ea ba. Leheno beste irurak maia honala eta. Zaila dago. Impresionio gizareko zu, Bai, presioa bezute. Oain dala 6 minutu azizia jokatzen? Ba, lasai. Danogen neko, bueno, nire entzat hazi berria, naiz. Nik uste lehenengo partio honena ezetan dala lan gabe, Bai. Bueno, metara iristea dago. Hauek dia erresak. Komplikatua dira lehenoko azaldu zaitena, platanoana eta zea... karo, ez batzu jolaza ondo ulertzen. Hau azken fina lasterketa bada eta punto. Hori mundu guztiak egiten, baina lehenoko plataformeta igotzen eta oso arraro zen. Pinguinoenak gauz dutxizien da adibidez, Eta guzti da pez. Hori eusten otxon eta segidun hartzen man barrio pinguino, poink. Ba guztiz, ezin da. Osa, berak ja irabazi, horregaitxik irabazi handik, ez dela zitu gina berri. Buerta guztian, rondo horretan... Bai, bueltaka. Ze bakarrik bi zeuden total, eta pos edo ez dakit zama zeuden total. Bai, boste bojara, eta azkerak, sugartu nazela, ez dut beste okerari. Hale, ondo guaz, ikuste eta jendea aurrean daukatela, aldekoa. Arriskatzea jongo naiz. Ba, bueno. Angeski dezatea, arriskatzea. Elegante. Hori. Bueno, ondo. Bai. Hale, amaitu dugu, ekainek amaitu du, ondo. Rojo, hemen amaieran, Bigarren goaz. Jak. Baina, bueno, orain ez du importa leheno bigarren eitea. Lehen berriz. Hori, ekipo oso ondo. Puntxutxo bateatik, baina lehen gaude momentuz. Bueno, hori barriro kometeko ez? Osa, gaur elkarretaratxe deitzu dugu Fall Guysera, baina alan dabe edo noiz jolasteko aukeri hau gure Discord zerbitzari izen, ez? Edo nok aldeu sortu parte die, eta lagunek konbidatu, edo esesagunek, ez? Berton da oso. Hori da. Orduan hori, animeu bai Fall Guysera, edo beste edo jokutera, Fortnite, Counter, Minecraft edo zer. Adibidez, Minecraften gure zerbitzari propizateko gu, orduan horre jolasteko aukeri dago, Eta hoize, aprobetxe, eta konbidatu edo nor, eta eurrera. Bai, eta bueno, landerrei dionakin betera, esatea, jungo gehala geure noizean behin horrela partidak antolatzen. Hori da, gure asmoa kontrera be apurretazti da, adibidez. Bai. Ia espaldin azela bili, ni kontorio ezten nuen, baina orain ja... Ni bili naiz... Ritmo hartze da. Ibili naizena beti da hori partida normalak, laun artekotan. Bai, nire kompetitiboa bete guztetan hor, partida normalatan ritmo handizedeko da holan, tita zabizko lorten, baina ja kompetitiboa sartzen bazaren beste rollo bat da, zerizago hartzekoa, denbora gizak jolazten egotekoa. Baina nire guzteko baten lako bat eitzi, talde txu sortu da partida kasualatan sartze, ez deri parek. Ondo egongo liratu dugu, Ba, komenteko gola jaren bat da. Bai, gainak counterren hona da, zein daitekela baitare.
10 pertsona juntatuzkeo, bosten geure arteko partida. Hori da. Tiun portazea bai guzteko daten. Oin barrio da biz, itxura batez berpizten, barrekoak, zein harkin arazo pila okindeoz botakaz eta holan da, spamaz, servidorrak luzten da holan. Baina atzadan ez barrio da biz berpizten apurtu, osak, ondo jarri ezkero zan txarra izango da. Bueno, kokuzio gara bat. Counterrare debalde jarri zuten, ez? Bai, debalde. Falditzik, Behatzigarren gaude, 6garren, 7garren, kontuz... Ui... Hemen kusten agurra dago, Ez dugu lortu pasatzea. Ona. Zaila di hauek, ze askotan ataskatuta gehatzen zea eta... Ni belen paseate hor, maiu baten atazpea eretzen hasi. Bai. Bueltaka, eta denpora pila bat dut. Ondo, urrengoan jokatuko ditugu. Partida gehiago. Baita ere Among Usen egingo ditugu, komunitateko partidak. Rocket Leagueen bai, Minecraften... Noizean behin hasiko gaiten komunitateko partidak, beti ondo goten dira. Gaina zuzenean egin. Hori ze, baina landabe komente dugune, edonok sortzeko aukerieko eta gara gu batuko gara, ikusten bagun asmoa deko zuela basozer natolatzeko edo, gu zuekaz batera, osak hori bilor barik. Bai, inkluso zueke proposatu ditzazketzute esan, beira, ze irutze zaizu hau antolatzea, eta, ondo ikusten badeu. Amentxe usten deu. Bai, nire txiko ondo, ordu politzea izteko, eta ondo, osak, oso ondo, eskerrik asko pasatea zeaten guztioi, espero dugu ondo pasa dezutela. Pena bat ez partida asko ez ditugula jokatu geure artean, hori urrengorako deialdi handia guain eta jende gehiagokin lortuko dugu hori itea, parre gehiago egiten da eta geure artean pikeak sortuz. Hori da. Eta, despeditzen ja. Hori ze, ondo ibili, ja udan gauzak sartun dugu, osak disfruteu eta urrengo baten egongo gara. Hori da. Ondo ibili, agur! Agur!